Zorionak beste aste bat eta beste garaipen bat arratsa hartzen ari zara? Bai, bueno, eskerrik asko. Egia esan da ikaragarrizko astea, ez? Oso egun gogorra izan da, bero asko egin du egun osan zehar. Eta, asko sufritu dut, baino beti bezala, ez? Azken metrotan taldeak niregan konfiantza osoa jarri dute. Mark Rubirola, Erostarbe, Diegok, Dario, guztiok lan bikaina egin dute eta ni bakarrik helmugan garaipena lortu dut. Udako lasterketa klasiko hietako bat, iesaldi handi bat egiten da eta bidea egiten duzu. Bai, hori da. Lehenengo bueltan edo bigarrenean uste dut fuga handi bat egin da, non 5 edo 6 txirrindulari sartu ditugu, oso ondo jokatu dugu eta lasterketa nahi genuen bezala atera da. Noraino arratsa? Bueno, oso denboraldi polita ateratzen ari zait, baina asko gehatzen da eta gehiago nahi dugu. Zorionak. Eskerrik asko.